entzun dugu greba orokorraren kontra. Gure lantokian gutxi, baina komunikabideetan asko. Hitz egin dute alderdi politikoek, EH Bildu zaratik beste alderdi politikoek grebaren kontra. Hitz egin dute instituzioetako ordezkariek, hitz egin dute patronaren bozera maileek. Eta gau, hemen, herriak hitz egin du, grebak irabazi du, gora! Zoritzarrez, badira greba egiterik izan ez duten langile asko, lankide asko, kaleratzen mehatxua dutelako, zerbitzu minimo gehiagizkoak inpozatu zaizkielako, grebarako eskubidea aitortua ez dutelako, etxeko langilea bezala. Gaur, horiek guztiak, zuek guztiak, gorean zaituztegu, eta esaten dizuegu, ez dugula etxiko, Guantanamo sindika guztiekin amaitu arte borrokatuko duguna eta horren logreban gurekin batera gogo zaretela hemen. Eta gogoan ditugu baita ere hemen ikurrun adi-adi urduri WhatsAppik gabe, Twitter gabe, hemen deberien zain daurenak ere langile honek espetxean gauden langile horiek Euskal Presoiek ere gogoan ditugu. Hilabete honetan argi eta garbi ikusi da zein den auzia, esaten dugu idatzietan, baina praktikan ere ikusten da kapitana ala bizitza. Eta kapitanak hiltzen du. Bederatzi langile ditu urtarrilean, eta etxerik gabe kalean egiten zuten bi langile, bai, horiek ere langileak dira, bi langile ere hil ditu kapitalak etxerik gabe zeudenean. Horregatik esaten dugu beharrezkoa dela sakoneko aldaketa, bizitza erdigunean jarriko duen eredu berri bat. Horretan ari gara jende asko eta asko. Horretan ari gara pentsiodunak eta gure eskerrik beroen eman nahi behar diegu erakusten ari den konpromiso eta ezinaren gati. Baita ere mugimendu feministari zenbat ikasten ari garen berarekin. Baita ere, borrokan ari diren langileekin, sindikatu desberdinetakoak, hemen Gipuzkoan, garbiketan, zaharregoitzetan, etxeko langileak borrokan ari direnak. Eta baita ere, herri eta auzoetako greba batzordeetan parte hartu duzueno. Beretan, lan ikusgarria izugarrizko greba antolatu duzue guztion artean. Con esta hueva reivindicamos, está escrito, no hace falta repetirlo, una serie de reivindicaciones que aseguren un trabajo digno, una pensión digna y una vida digna para todos y todas. Esa tabla reivindicativa se la han hermanado a las instituciones, al gobierno vasco y a la patronal. O era la patronal y el gobierno vasco. Bueno, es que son lo mismo, a los dos lo hemos mandado, y los dos nos han dado una respuesta parecida. El primero por carta, el botillero de la patronal, Urkullu, nos dice que no tiene competencias para asegurar a la ciudadanía una vida digna, y decimos, ¿pero qué otro gobierno es ese que no tiene competencias para asegurar una vida digna a la gente? ¡Qué incompetente es usted, señor Urkullu, si no tiene competencias para dar respuesta a estas demandas! Y la patronal ni siquiera ha respondido. Bueno, no ha respondido por carta, porque ayer bien que se despachaban diciendo que la culpa de la brecha salarial es de la víctima que la padece, de las mujeres, porque no tienen formación. ¡No! ¡La culpa es de la discriminación! ¡No! ¡La culpa!
una costa del trabajo de las mujeres invisibilizados, parásitos. Todo patrón, gobierno, que sepan que esto no ha hecho más que empezar. Como dice la canción, llegó el pueblo y mandó a parar. ¡Gora Cuba! ¡Gora Chile! ¡Eta gora Bolivia! ¡Eta gente tan gora para vivir la vida a tener! ¡Eta maizeko! ¡Esan dugu egun ontzear! ¡Gaurko ez da maiera! ¡Gaurko da aziera! ¡Borroka are berri baten aziera! ¡Nen ditugu! Agarrik apenas, eskatzen ditugu neurriak, bai. Baina kontuz, hori baino gehiago eskatzen dugu. Hori baino gehiago, eskatzen dugu boterea. Neurriak aplikatzen dugu boterea. Eskatzen dugu erabakitzeko eskubidea. Eskatzen dugu buru jabetza herritar guztiei bizitza duintan bermatua izateko. Gora Euskal Herria eskatuta! Gora Euskal Herria feminista!